gracias por invitarnos. Eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Egia esan aurretik egin diren hitzaldiekin asko erraztu didate lana, askoz ere errazago azaldu ahal izango dut gure Bartzelonako eredua. Eta nik arreta jarriko dut arrazoietan, egin dugun horretan, baita ere ebaluatzeko moduan, eta azalduko dizkizu zer nolako muga eta erronka detektatu ditugun. Proiektua Josebak aipatu duen laugarren joera horretan kokatzen da, autokudeaketa eta zerbitzuaren lurraldetze horretan. Aurkezpena partekatuko dut zuekin, primeran, ea ba. Creo que como antes tengo algún problema para pasar pantalla. Uste dut orain ere arazoa ditudala. Gardenkia pasatzeko. Zer ikusten duzue? Consigo pasar pantalla. Bai, baina ez dut lortzen gardenki aldatzea. Ea. Ea, mugitzen da orain, xagua. Lehenengoan nago. Ez da? Ahora, vale. Bien. Pues voy a empezar a contaros, ¿no? Oliva, orain bai. Hasiko naiz azaltzen zer egoera genuen etxeko laguntza zerbitzuan Bartzelonan horrek sortu baitzuen edo horrek eman baitzion bide proiektu honi. Hemen ikus dezakezue zer nolako bilakaera izan zuen zerbitzuak 2014 eta 2021 bitartean. Erabiltzaile kopurua eta ordu kopurua ikus ditzakezue. 2017, 2018an erabaki genuen proiektu bat martxan jartzea. Nahi genuen zerbitzua berritzea eta hori egin nahi genuen benetan volumen handiak genituelako. Begira, 2018ko datua 24.000 erabiltzailetik gora genituen. Urteko erabiltzailea dira, ez dira egunero erabiltzaileak. Eta iristen ari ginen ia 5.000.000 orduko zerbitzura urtean. Ordu horietan sartzen dira familiako langileen orduak eta baita ere garbitzaile laguntzaileen orduak, baina haien pisu erlatiboan nahiko baxua da zerbitzuan. Eta gure adin piramideari dagokionez, biztanleriaren zahartzari dagokionez, kontuan izan behar dugu 2021an 1.600.000 biztanle genituela, biztanleriaren 21%-ak baino gehiagok 65 urtetik gora dituela. Beraz, hiria oso zahartuta dago, gure inguruaren ere gertatzen da, baina Bartzelonan benetan biztanleria zahartuta dago, eta bazen ere horrekin batera garrantzitsua ikustea erabiltzaileen tipologia, zer nolako mendekotasuna zuten, eta zenbat orduko estaldura jasotzen zuten. 2021an, 3. graduko 110 ziren erabiltzailea, 2. graduan 126, lehenengoan 148, eta gradurik gabe edo etxeko laguntza zerbitzu sozial edo sozioedukatiboan 115 zeuden. Eta 3. graduko arreta jasotzen dutenek ongi hartatuta daudela esan dezakegu etxeko laguntza zerbitzu batekin, hor uste dut badugula eztabaidarako lehenengo elementua. Ikusten dugu batez beste zenbat laguntza jasotzen duten, ikusten dezakegu 3. mailan 33 ordu jasotzen dituztela batez beste, 2. 25 eta lehenengo eta graduri gabekoetan 17 eta 16 atzeko, beraz. Eta gure lehenengo urratxetako bat izan zen analisi bat egitea, diagnostiko bat jakiteko ea zer nolako egoera genuen. Ikerketa etnografiko bat egin genuen, behaketa bat, ikusteko zer nolako lana egiten zen laguntza zerbitzuan
eta zer nolako ezaguarri zituzten onuradunek eta etxeek. Eta badakit, zerbitza ongi ezagutzen duzuenok, badakizuela, hau, nola dagoen. Badakizue, benetan ez dagoela batasun bat, arreta jasotzen duten pertsonen artean baditugu, sartze esan dezagun garbi bat duten pertsonak, ez duten bestelako handeatzerik, ez dute pobreziarik, senideak gertu dituzte, baina baditugu ere bakarrik bizi diren pertsonak, gaixotasun mentalak dituztenak, egoera ekonomiko zaurgarrian bizi direnak, pertsona horien mugikortasunaren arabera egokitu gabe dauden etxeetan bizi direnak, beraz, alde handiak ditugu, aniztasun handia dute zerbitzuaren erabiltzaileek. Beraz, lanean emandako ordu hori oso desberdina izango da, eskaintzen den lekuaren eta erabiltzailearen arabera. Zer gehiago ikusi genuen? Ikusi genuen ere, laguntza zerbitzuaren lana, dagoeneko aipatu den bezala, badela lan individuala, hierarkikoa, zer eginen arabera, atazen arabera, antolatzen dena, ikuspegi fordiarra duena, eta lan plan horren arabera bakarrik egiten duzu lan, zuk ebazten dituzu, egoerak, eta profesional hauek urteak eta urteak daramatzate bakarrik, lanean etxeetan. Noski koordinatzaileen laguntza dute, baina azken batean bakarrik daude, oso bakarrik etxeetan. Eta irizpideak badira azkenean beraienak, beraiek egindakoak. Zer gehiago ikusi genuen? Balantze bat egin genuen, eta ikusi genuen zer alde zeuden guk sartzen genuenaren arabera eta jasotzen genituen laneko tentsioen artean, eta horretarako entzuten genuen sindikatuetatik esaten zigutena eta langile beraiek esaten zigutena. Guk zerbitzutik egiten dugunaren logikaren arabera, ez nahi sartuko zorrora, baina pertsona batek aukeratzen badu zerbitzu hau, zer egiten dugu? Gizarte zerbitzuen zentroan adosten dugu zer ordu eta zer egun egokitzen zaizkion zerbitzua etxean izateko. Eta gure konpromisoa da, erreferentziazko profesional bat izango duela, eta hark lagunduko diola posible den guztietan, posible zenean ordezko bat joango da. Eta ikusten dugu, hor zerbitzuaren eredu osoa oinarritzen dena laguntzan eta puntualtasunan. Horretan oinarritzen da kalitatea. Zerbitzua agindu badugu leku honetan eta ordu honetan egingo dela, ba hori egitea. Eta erabiltzaileen aldetik gogobetetasun maila nahiko handia da. Hori ere esan beharra dago. Baina hemen badugu gogobetetzen maila nahiko handia Bartzelonan. Zer nolako lan tentsio iristen zaizkigu, ba, alde batetik partzialtasuna, ez da? Gu zerbitzuen kontratu honekin, aipatu behar da udalaren bigarren handiena dela, garbitasunerako lanetakoaren atzetik, 4.000 langile inguru kontratatzen genituen, eta bageneukan lan hitzarpen bat, Kataluniarako ezarrita dagoena, ez nahi sartuko, soldaten balorazioan, nahiko baxua dira, baina kopuruek deskribatzen dute egoera bat, zeinetan ikusten dugu partzialtasun handia, aldi baterako kontratu asko, txandakatze handia, badakizue sektore honetan, zerbitzu honetan, beste jarduera ekonomikoetan ez bezala, ba, hemen langileak ez direla geratzen sektorean, eta horregatik erreklutatu egin behar ditugula langileak. Que tendrían que fletar algún avión para poder tener el personal. Batzuetan, momentu jakin batzuetan, langileek esaten ziguten, ba, abioi bat martxan jarri beharko genuela,
Bartzelonan egon behar zuten leku guztietara iritsi ahal izateko. Etxeko laguntzaren zama fisikoak eta psikologikoak ere aipatu behar ditugu, adibidez. Etxe batera sartu eta zailtasun bat edo beste duten pertsona bat mobilizatu. Edo, beste etxe batzuen kasuan, zailtasuna da etxe horretan sartu eta hango arazoi aurre egitea. Zailtasun edo karga psikologiko bat da. Hor, ikusten duguna da, zer gertatzen den, adibidez, zerbitzu batzuk erortzen direnean, langileari enpresek eskatzen diote etxean gelditu derila, baina gero beste leku batzuetara joateko eskatzen zaie. Hori ere aipatzen ziguten. Langileek esaten ziguten gainera, hori izugarrizko kostu fisikoa duela, oso doituta eta justuak diren denbora tarte batzuetan leku batetik bestera ibiltzeak. Absentismo maila altua zen. Bestalde, ikusten genuen zerbitzu hau gainera externalizatua dago eta ikusten genuen desplazamentuaren kostua oso handia zena eta denbora hori ez dela produktiboa. Orduan, beste gauza bat ere egin genuen, horra, hausnarketa bat egin genuen, ikusi dugu lan prekarietatearen mapa, zer nolakoa daukagun, eta gu nola ari garen zerbitzu ordutegiak ezartzen. Eta hor grafiko bat ikusten dugu hemen iruditan, eta ikusten duguna da ordu punta batzuk daudela. Hau da, goizeko 8:00-etatik hasi eta 12:00-etara arte. Eta galdetzen dugun guztietan, jendeak goizeko ordu hortan nahi du zerbitzua. Horrek ez du esan nahi, egunero 8:00-etatik 11:00-etara joango garela. Igual, bi egunez bakarrik joango gara. Baina jende ia guztiak ordu tarte berean eskatzen du zerbitzua. Horregatik, ba, zer ikusi dugu? Ba, zirkulu bizioso batean sartuta geundela, erabateko mugekin, lan egoera jakin bat sortzen ari ginen, hau da, persona profesionalak behar ditugu laguntza zerbitzuari eskaintzeko, persona horiek ez badute trebatze bat, azkunde prozesu bat, ez badute trebatze bat, karrera bat, alde egiten dute, eta gero beste batzuk iriste zaizkigu, eta hor zerbitzuaren kalitatea jisten da. Horren bestez, oso lotuta dago kalitatearen zerbitzea, eta pertsonen, profesionalen, lan baldintzak. Eta gainera ingurunea, esan dizuen bezala, hau da, pertsonen zahartzea. Eta geroz eta behar handiagoa dugu pertsonen etxeetan arreta eskaintzeko. Horregatik, esan dugun bezala, guretzat garrantzitsua izan da, beti jende horren borondatea errespetatzea. Etxean bizi nahi duten pertsona horien nahia errespetatzea. Hori eskatzen digute pertsonek. Eta denon artean ikusten duguna da, horretarako modu bat aurkitu behar dugula, jendeak alduen bitartean beren etxean bizitzen jarraitu alizan dezan, arreta eta zainketa maila jakin bat, autonomia maila jakin baduten bitartean, posible izan dadin, etxean bizitze hori. Dena den, hausnarketa eta analisi hori egin genuenean, aurrekontua zere hitz egin behar izan genuen, aurrekontua gorantz zikoan nabarmen, eta beraz, eredu iraunkor bat aurkitu behar genuen. Sozialki eta ekonomikoki iraunkorra izango zen eredu bat. Beste, aldagai bat ere sartu genuen hor tarteko, behar bada orain arte ez genuen horrenbeste kontuan hartu aldagai hori. Izan ere, orain ematen diogun garrantzia ez diogu ematen. Lurraldearen analisiaz ari naiz. Bartzelona, oso hiri trinkoa da, trinkotasun dentsitate altua du, oso hiri zahartua den gainera, eta hemen ikusten duzuen mapa, hau da, berotasunaren mapa, erabiltzaileak ikusten ditugu hemen, metrokarratu bakoitzeko laguntza zerbitzuaren erabilerak. Ilunez daudenak, 800 erabiltzaile, baino gehiago daudela esan nahi du, metro kuadroko. Hemen ikusiko dizuet gero beste maparen bat, kilometro kuadroko, barkatu. Grisez dauden eremuak dira, hor laguntza zerbitzu gutxi dauden lekuak dira, edo zonalde industrialak, edo konzerola ingurua, hau da, mendi inguru hori hiriaren atzealdean duguna. Gainerako dena urbanizatua dago, oso densoa da, trinkoa da, eta jende asko bizi da. Beraz, hor, adibide bat emateko. Adibidez, Ciutat Bella distrituaren mapa dugu hemen. Puntutxo bakoitza,
mapako mapa puntutxo bakoitza etxe bat da. Laguntza zerbitzua erabiltzen duen pertsona baten etxea da. Hau da Bartzenako Rambla, hau da Aldezarra, eta ikusten duzu zer nolako inguruak diren eta distantziak eta gertutasunak. Beraz, hor, langile bat, laguntza zerbitzuko langile bat etxe batetik ateratzen zen, eta ondoko eskileran edo pareko eskileran edo handik oso oso gertu dagoen beste etxe batean, beste etxe bat edukiko du beste erabiltzaile bat egongo da. Eta hori ordura arte ez genuen aprobetxatzen. Guretzat lau lote zeuden ordura arte eta langileei orain etxeak gertu jartzen dizkiegu alden moduan, alden neurrian. Baina erabiltzaileekin konpromisoa dugu langileak ez aldatzeko eta horregatik alde batetik bestera bidaltzen ditugu adibidez ordu erdiko desplazamenduak egin behar izaten dituzte eta denbora asko joaten da hor eta gainera kalkulatzen da optimizatzeko kalkulatzen da oso denbora justuak izan behar direla. Beraz, hori dena kontuan hartu genuen eta hasi ginen pixkanaka benchmarking lan bat egiten. Eta beste esperientzia batzuk bilatzen hasi ginen, eta asko simplifikatuko dut ez dudalako denborarik. Baina gehien gustatu zitzaigun esperientzia burtz orkekoa izan da, Josebak aipatu du. Guretzat, burtz ork izan zen inspirazio iturri bat. Bai? Hain zuzen ere, ikusi genuen eredu bat funtzionatzen ari zera, ara joan ginen, ezagutu genuen, ikusi egin genuen, eta ikusi genuen posible dela gauzak beste modu batera egitea. Ikusi genuen sistemikoki gainera, ekosistema oso desberdin batean dagoela, gurearen aldean, burtzork erakunde pribatu bat, da. Eta burtzork aukeratzen dute erabiltzaileek. Hau ere komentatu da. Gaitasun hori, erabakitzeko gaitasun hori eta pertsonei ematen zaien ahalduntze aukera hori. Erabiltzaileek aukeratzen dute burtzork. Orduan, txeke bat jasotzen dute osasun laguntzarako eta etxeko laguntzarako eta erabiltzaileek erakunde hori aukeratzen dute. Eta burtzork profesionalek ere aukeratzen dute. Hori ere garrantzitsua da. Adibidez, Herbehereetan badago mugimendu bat langileen aldetik, burtzorkera hurbiltzeko izan ere burtzork benetako arrakasta izaten ari da. Zein da burtzorken oinarria, zer da? Mira, helburua da talde autogestionatuak sortzea, erizain taldeak, hain zuzen ere etxez-etxeko laguntza zerbitzua eman dezaten. Osasungintza arreta hori ez da gure osasun arretaren berbera. Etxean ematen dute laguntza hori eta da pertsonaren zainketarekin eta pertsonaren gorputza zaintziarekin lotuta dauden lan guztiak dira. Botikak zaintzen dituzte, elikagaiak, elikadura, garbiketa lanak, pertsonaren garbiketa lana. Beste kategoria batzuk ere badituzte erizaintzaren barruan. Erizaintza maila desberdinak dituzte. Baina hau tipifikatzen da, adibidez, etxe batean profesional bat iritsiko da, baina han dagoenean era askotako lanak egiten ditu profesional honek. Ez bakarrik berari zehazki dagokion kategoria profesionalekoak. Zertan zentratzen dira bereziki? Tira, saiatzen dira bereziki pertsonaren autonomia eta independentziari eusten. Pertsona erabiltzaile horien autonomia bultzatzen. Asko zaintzen dute pertsona horrek bizitzeko dituen arrazoiak eta respetatzen dituzte. Lehenik eta behin erabiltzaileekin te bat hartzen dute. Ulertzeko zerk motibatzen duen pertsona hori. Inguruan dituzten baliabideak aktibatzen dituzte, oso orientazio komunitario indartsua dute. Bestalde, arduratzen dira zaintzaileak trebatzeaz eta orientatzeaz. Beraz, pertsona zentratutako orientabide bat da. Marta, denboraz larri gabiltza, eh? Zenba denbora daukat? 10 minutu? Ados. Tira, talde independiente horiek ditugu, profesionalekin osatuta, gutxi gora bera 12 bat laguneko taldeak dira. Eta informazio sistema badute atzean, horri esker, kudeak eta hori posible da. Hau da, dezentralizazioa egiten da, zerbitzuan. Hor, coach bat dute, laguntza eskaintzen die, profesional horiei, etxean lan egiten duen profesional horri.
zer egin dugu guk Bartzelonan. Tira, guk burtzork eredua egokitu dugu Bartzelonan. Egia esan, sistemaren desberdintasun sistemiko eta kulturalaren ondorioz, ezin genuen zuzenean sistema hura gurera ekarri. Zer egin genuen? Lau pilotu gurekin hasi ginen martxan hiriko lau auzotan, lau loteetan, hau da, lizitaziorako genituen lau loteetan, eta gure hornitzaile, garai hartan hornitzaile ziren lau enpresei laguntza eskatu genien laguntza zerbitzuak kudeatzeko beste modelo eredu berri bat sortzeko. Haiek, 10-12 profesionaleko ekipoa sortu zuten, eta hor marraztu genuen superu artea. Adibidez, ensantxearen kasuan, 4-5 etxalde izaten dira, katalanez etxalde bat irla deitzen da, eta horregatik deitzen diogu hau horrela, bai? Horrela itzultzen dugu, baina kontzeptua horti dator, ez? Etxaldeak edo etxadiak elkartu eta superuarte bat edo superirla bat sortzen dugu. Tira, eredu horretan, beraz, erabiltzaile guztiak hartatuko ditugu eta zerbitzu guztiak eman, gauekoak izan ezik eta asteburukoak izan ezik, talde profesional honen bitartez. Orain, iria, nola dago, 10 superirla ditugu dagoeneko eta lau leku hauetan, hiriko lau leku hauetan, zer egiten dugu. Hor, superirla bat eta ekipoa garatzen dugu eta gero ondoan beste bat eta beste bat. Zein da helburua? Tira, garrantzitsua, eh? Hiru helburu garrantzitsu. Gainera, elkarri oso lotuta daude. Alde batetik garapen profesionala, hau da, okupazio egonkor, kualifikatu bat sortzea eta prekarietatea murriztea, sektorea eta zerbitzua hobeak izan daitezen, bestalde zerbitzuaren kalitatea, zertarako ari gara bat pertsonei hobeto erantzuteko eta arreta hobea eskaintzeko, beraz, zerbitzua personalizatu behar dugu, duintasunez eskaini behar dugu, profesional bat sartzen denean berria kalitatea galdu ez dadin, bestalde komunikazioa ere, erabiltzailearekoko komunikazioa eta hurbiltasuna hobetu behar dugu, eta iraunkortasun ekonomiko eta soziala ere bultzatu behar ditugu, hau da, ezin baldin badugu zerbitzua ordaindu, ba horrek ez digu balio. Beraz, hiru helburu nagusi horiek ditugu eta horiek izan dira gure oinarria eta horren gainean egin dugu saiakuntza osoa. Etengabe gure buruari galdetu diogu egiten genuen gauza oro benetan hiru helburu horietara bideratuta zegoen ala ez. Bestela, dispersiorako arriskua duguta. Praxis modura zer lortu dugu? Pilotu hauen bitartez, tira. Lortu dugu arretaren jarraitutasuna hobetzea. Gaur egun pertsona batek talde baten arreta jasotzen du, ikusten dugu hor profesional guztien argazkia paper horretan eta hori da taldea. Adibidez, hilabete batean zerbitzu batera, langile bat bi edo hiru joango dira. Baina beste bat bigarren bat edo hirugarren bat iristen denean, ez dator lehen aldiz, hau da, dagoeneko aurkeztua da. Ezagutzen du, pertsona profesional horrek badaki lan plana, izan ere lankideek dagoeneko kontatu diote, ezagutu du, eta dagoeneko egonda egoera horretan, eta horrenbestez jarraitutasun bat gertatzen da edo lortzen da arreta horretan. Oso garrantzitsua da. Bestalde, erabiltzailearen ikuspegitik, profesionalarekiko begirada bat lortu nahi dugu, ez? Eta ez nire zaintzailea dela esatea. Hor, harreman batzuk personalegiak izaten dira batzuetan. Nolakoa da talde lana, ez? Zertzela da batzuk, baino ez. 12 langile hauek osatzen dute talde bat, astean behin bildu egiten dira edo bi astean behin, hau da, taldea martxan dagoenean bi astean behin, planifikazioak hartzen dituzte, erabiltzaile guztien plangintzak, hor kurbak pixkat leundu egiten dituzte, hau da, 8-12 bitarteko kurba hori garrantzitsua da, eta hor taldearen hasiera-hasieran kurba hori leundu egin behar izaten dute, denek eduki ditzaten jornada luzeagoak. Nola egiten duzu hori? A ber, hartzen dugu, zerbitzuak hartu eta esaten dugu, Joseren etxean, astelen eta asteazkenean joango gara, 9-12 joango gara. Zer ikusi behar dugu? Ba, zein lan mantendu behar ditugun, lan ordutegi horren barruan, eta zein lan aldatu ditzakegun ordutegiz. Izan ere, gero
Joseren txite joaten naiz, joango naiz beste etxe batera eta oso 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 hurbil egongo denez gero, ba egin dezaket hori. Hau da, zerbitzu laburragoak egin ditzaket, baina maizago joatea ere izango dut. Eta hor maiztasunaren kontu hori ere ikusi dugu. Horrek komunikazioa, erraztasuna ekartzen digu eta horrek zerbitzu hobetzen du. Profesional hauek eta talde hau da gure irizpide bartekatu hauek sortzeko aukera ematen digutenak. Bileretan ikusi duguna da, era erabiltzailei buruz hitz egiterakoan, langileek berdintasun ezak aurkitzen dituzte. Adibidez, pertsona erabiltzaile honi oso denbora gutxi eskaintzen zaizkio, beste batzu gehiegi. Hau da, hor, koordinatzailea sartzen da tarteko eta jarraipen bat egiten da langile guztien irizpidea kontuan hartuta. Beraz, hor, aurrerapen hori oso garrantzitsua izan da. Langile hauek erabakiak hartzen zituzten, orain arte koordinatzaileek erabakitzen zuten. Ere, langileek erabakitzen dute, zerbitzua birplanteatzen da batzutan edo beste modu batera plangintzatean sartzen da. Eta badute horretarako gaitasuna, badute erabakitzeko eta esku hartzeko gaitasun garrantzitsu bat. Bestalde, gainera, lurralde txiki batean mugitzen dira, eta ikusi egiten dituzte, ezagutzen dituzte, eta beste zainketako eragileek ezagutu egiten dituzte. Profesio hau edo ogibidea bisibilizatzea ere gainera gure helburuetako bat da, zainketen sektorea oroar hobetzeko. Zerbitzu hurbilak eskaintzen ditugu, lehen eskaintzen ez genituenak, lehen adibidez erabiltzaileak arazo bat bazuen ezin genuen joan, baina orain bai gertu gaudelako. Bestalde, zuzeneko komunikazio kanalak ireki ditugu erabiltzailearen eta taldearen artean, lehen ez genituen, lehen dena koordinatzaileen bitartez egiten zen, eta hobekuntza handia izan da. Eta taldea bera ere, ba, hobetu da. Izan ere, taldean berdinen arteko kontrola existitzen da. Adibidez, exigentzia maila jakin badagoenean, adibidez, ikusten dugu, jakiten dugu, adibidez, zein langilek ez duten beren lana erabat betetzen, bai? Hori jakin egiten da azken batean. Tira, prozesua zein izan da, probatu egin dugu, doitu eta orain azte prozesuan gaude. 8 superirlara iritsi gara, horrek kontratua handitzeko beharra eskatu zuen, eta gero COVID-a iritsi zenean noski horrek gelditzera behartu gintuen. Baina orain, iritsi nahi dugu hiri osoan 60 superirla edukitzera. Oroar, Bartzelona osoan 200 superirlatik gora izango ditugula aurreikusten dugu. Gure helburua da 2023-erako 60 superirla edukitzera. Jauzi handia da. Superirlen dimensioari dagokionez, hau ez dizuet esan, erreferentziatzat hartzen dugu profesional eta zerbitzuen volumen jakin bat. Eta hori ari gara orain zehazten hain zuzen ere superirla hauen dimensio optimoa zein izango den. Baina bai, izango da 9-15 profesional bitartean, 80-80 erabiltzaile eta 1500 zerbitzu ordu inguru izan beharko dira. Eta bestalde, garrantzitsua da, innovatu nahi duzuen ontzako edo zuen aldaketak partekatu nahi dituzuen entzako. Esan edizuet nola egin dugun hau. Proiektu pilotu hauek alor publikoa eta pribatuaren arteko kolaborazio esparru baten batean gertatu zen. Arau bat genuen, helburu partekatu bat genuen, eta gardentasun handia zegoen, zer ari zen gertatzen edo zer ari zen ongi funtzionatzen, hori bultzatzen genuen, etengabe. Eta horri esker, espazio bat izan dugu probatzeko, bestela ezin duzu ezer egin, ezin duzu mugitu, horrelakorik ez baduzu. Ordu asko pasatu genituen bilduta, izketan, eta nik esaten dizuet denoi, guk asko hitz egin dugu udal askorekin eredu honi buruz, eta funtsezkoa da entzutea, eta behatzea. Batzuetan gauza bat esaten dizute, baina beste bat esan nahi dizute. Gauzak probatu, akatsak onartu, eta
besteek zu aztertzea ere onartu behar duzu. Gure gana unibertsitateak etorri dira, aztertzaileak eta bar, eta input asko iristen dira batzuetan modu nahastu batean. Gure erosotasunetik kanpo gaude. Baina hori horrela da. Gaur egun tarteko diren agente guztiak ongi sentitu daitezela, nahi dugu beren ekarpenak jasoak izan daitezela. Eta horretarako ez dago beste funtzionamendu modu hoberik. Beraz, oso azkar, orain arte ebaluatu ditugu etxez etxeko laguntzaren supergirlak, ez ditugu nahi bezain modu integralean ebaluatu, baina hiru helburuak ebaluatu ditugu. Garapen profesionalari dagokionez, hemen azken batean ebaluazioa da poliki-poliki zabaltzen goazen neurrian ikustea ea geroz eta langile gehiago ditugun 30 ordu edo gehiagoko kontratuekin. Guk eskatzen duguna da taldeetan sartzen diren langileek gutxienez lanaldi osoak edo 30 ordutik gorako lanaldiak izatea. Izan ere, dena lotuta dago, ogibidearen garapena eta prekarietatea murriztea, dena bat da. Zerbitzuaren kalitateari dagokionez, galdetegiak egin ditugu. Lehen galdetegi bat ikusi dugu, egin dugu ez bakarrik erabiltzailearen gogo betetzen maila jakiteko, baizik eta zerbitzuaren atributuak ezagutzeko poliki-poliko. Izan ere, pertsonari arreta eskaintzeko zerbitzu bat ezaz ari gara, bai bukatzen ari naiz, Eta behar bada, gauzak beste modu batera neurtu behar ditugu. Oso garrantzitsua da gainera ikustea nola neurtu gauzak. Guk gogo betetzen maila estudio bat egin dugu 2022 urteari dagokionez, eta COVID-a izan dugun arren, oso ebaluazio positiboak jaso ditugu eta superirletan are gehiago. Kostuak ere ikertzen ari gara, garrantzitsua da. Kostuen egitura aldatu egiten da. Behar bada, kostuak pixkat handitu egiten dira, baina garrantzitsua da kostuen egitura aldatzen dela. Ni ekonomista naiz eta beti esaten dut, zerbitzuak balio gehiago baldin badu, gehiago hobeto ordaindu beharko dugu, ezta? Kontua ez da kostuak murriztea, kontua da zerbitzu on batera iristea, kostu arrazoizko batzuekin. Eta kostu horiek ahalik eta produktibitate handiena izan dezatela. Hau da, desplazamentuak murriztuz eta produktiboak ez diren beste ataza batzuk alde batera utziz. Bestalde, beste alor batzuk ere kontuan hartu ditugu lanaren soziologiarekin lotuta, baina beste momenturen batean azaldu beharko ditut. Orain bai, puntu kritikoak. Sistema, ari gara etxeko laguntzaren kudeaketarako udal informazio sistema bat garatzen, garrantzitsua da. Beste elementu bat, lan esparrua. Hitzarmen bat dugu, eta hor, hitzarmenean sartzen diren eginkizunek lotu egiten dute gure garapen hau. Eta nahi dugu, langileek zerbitzuak bir planifikatu ahal izatea. Horretarako aldaketak behar ditugu ingurunean, honek aurrera egin ahal izan dezan. Bestalde, mendekotasun legea, horrek behartzen digu ordu mugatu batzuk eukitzera eta zurruntasuna ematen digu. Eta guk pertsonen beharrak hartzen ditugu kontuan, eta ez lan ordu kopuru finko bat izan behar duen. Beste erronka bat, hau bateratu behar dugu gure zerbitzu sozialekin, adibidez, iaz. 10% areagotu dira arreta sozialak, eta beraz hor zailtasunak ditugu. Iraunkortasun ekonomikoan ez naiz sartuko, gehiago ikasi behar dugu, adibidez ekipoen dimensio optimoari dagokionez. Bestalde, eredua zabaltzea, badakigu hemen Katalunian badaude beste udalerri batzuk horretan ari direnak, adibidez Prat de Llobregat eta beste leku batzuetan. Eta guk hau partekatu nahi dugu. Eta nahi dugu, hau, besteekin bateratu eta lagungarri izan dadila esparru orokorrago baterako. Eta nahiko genuke gainera, laguntza zerbitzu hau, beste modu batera finantzatzera iritsi alizateko, kapitatiboa izan dadila finantzak eta modu hori. Beste erronka batzuk, etxez etxeko zerbitzuen integrazioa,
beste etxezetxeko zerbitzu batzuekin bateratzea, adibidez, etxezetxeko jakien zerbitzua eta horrelako beste zerbitzu batzuk. Hor oso oso esperientzia piloto polit bat egin dugu zentzu horretan eta koordinazio soziosanitarioaren inguruan ere bai. Bestalde, hirietako logika komunitarioa zaindu behar dugu, bilatu behar dugu interakzio handiagoa zerbitzuen eta komunitateko baliobideon artean. Hor badugu ideia bat, poliki lanean jarri gara, baina pentsatu behar dugun zer behar duen pertsona horrek, bai, etxezetxeko laguntza behar du, baina zer behar du, ba, norbaitek erropa garbitzea edo janaria prestatzea edo hor gauza asko daude eta poliki-poliki ikusi dugu zer izan daiteken superirla sozial bat edo egoitza sakabanatu bat edo horrelako zerbait. Hor Googleen hori sartzen baldin baduzue ikusiko dugu zuen zein den gure proiektua, hau da, nola bultzatu zainketa hurbilen eredu hori superirletan. Hemen txutziko dut, ez dago denbora gehiagorik, eta gero eztabaidan erantzungo diet zuen galderei. Eskerrik asko. Marta, eskerrik asko.